txikitako joku bat ala izatezan. Auto baten soinua entzun, eta esan behar zenun marka eta modelua. Bueno, bagoaz, a ber, entzuten deun. Goazen entzutea. Ai, ama, a ber. Eske, garai baten entzuten, hainbeste kotxe, gaur egun hainbeste kotxe daude eta hainbeste preparazio. A ber, berriro entzune, a ber, berriro. Txekito, haze kotxe izango eke? Txekito, da? M3A, Joseba. M3A da, hori? Ekatzi, lama, argita garbi bai, baina hori etziok serien, oso sartutakak, Joseba, itukituan ikustu badula. Oide burrunda, ai, ama. Bueno, hemen txe gurekin, Iker Etxeberria, pilotua, rally pilotua, eta M3 baten gainean dijoa, trabeska. Ekatzi, lama, zukalden zemuz moldatzeaiz. Bueno, saiatuko gara. Venga, adi lagunak, zeu zingo jau. Bueno, hemen gaude Iker Etxeberria eta bilok. Bueno, azteko eta behin ongi etorri, zer moduz? Kerrik asko, zongitatzen. Gaur lasai etorriko izan, ez da? Gaur lasai. Vale. Bueno, rally pilotua da, naparra, eta txapelak, trofeuak, danetik ekarri gonea, kotxe horrekin irabazitakoa galdia, BMW-akin? Bai, azken aldiko temporadako sariak dira eta kotxe honekin irabaziak. 2022an erosi nuen kotxe bat da eta harrekin goaz. San Bernian, kontu zibiltzea ez, no? Hor eurrian ibili berra izan. Nire amari izaten diot baietz, baina. Amai baietz, mekatzi la amar. Baina hor zibiltzea beti trabeska gaina, baina hori atzekaldia asko moitzeko horrena, ez da? Hala nola eutxi nahian, baina eskapatzen da. Ados. Bueno, launak, gaur elkarrekin, ikusiko zuez, ze errez eta earra ingo deun, eta aldi berian hor, brapapapam, ibiliko gea. Bueno, lagunak eta Iker, ingoituguna da arrauz batzuk, marinelerara, eta bexamelakin gainean, eta gero pil berezi bat lagungarri bezala. Ados? Ados. Bueno, eta hemen itxaski usaina da, baina gasolina usaina horieto igual, Bueno, depende zu momentutan. Depende, guantxe esan degila. Batzutan hau, pizka soinu entzun, gasolina entzun, baina hau jan, ez da? Hori da. Bueno, martxan jarriko gehan. Garatuko izuet errez eta hau iteko garaian nundik noa ibiliko gehan. Ingo deuna da, ikuste zuen horrontzila, ez da, bustinezkoa. Ba hori betetzen jungo gaituk, ingo deuna da, rapia lomito bat atea, plantxan plaza eta erreserbatu. Otarrenzkekin berdin ingo dugu, buruak endu, gorputzan azalak endu, markatu eta erreserbatu. Hemen dakau, baratzuri freskua. Baratzuri freskua ingo deuna da, satitxotan, salteatuko dugu, eta gero, salteatzen nahi gehan baratzuri horretan, txirlak irikiko ditugu, eta hoia prest dakau. Orduan, gio zingo dugu, bexamela prestatu. Hemen dakau, esnia, irina, gurina, eta entxaur moskatua. Horrekin, bexamela prestatuko dugu, ontzin azpin bexamela jarriko dugu, gio, prestatutako itxaskik eta arraina gainean jarri, 3 arrautzak bota, bexamel pixka gehiago gainetikan, eta gainerretzea sartuko dugu labea. Pinta ona. Pinta eharra, eta gio atea, eta onduan jarriko ditugu opel berezi hauek lagungarri bezala. Opel hauek iteko gara gaian, ingo deuna da, 2 arrautzak, irina, baitare esnia, ontzi baten dena naztu, gurina urtuta bertara botako deu, eta gero barruan botako dugu, urdaiazpiko egozila, eta gazta raiatuta eta perezila pikatuta. Eta horrekin pankeik batzuk bezala ingoitu gola. Onpiltxo batzuk, lagungarri jarri onduan, eta gero dastatzen jarteko. Ados? Vale. Bueno, esan dakoa eta gero, martxan jarri bihergia. Arraia ni garbitukoet, eta zuze, itxaskia garbitzeko, egozita garbituko, ito baina hola gordinik igual, ez segula, ez da? Ez horrela, baina saiatuko gara. Venga, saiatuta earki ingoi, seguruna. Bueno, ingo deuna da. Buruk ez ditugu botako, erreserbatu ingoitugu, gio arraizopan bat edo arrozen bat egiteko, eta hemen inberdekenak. Bueno, akutsuko japatiten? Venga, ba. Inberdekenak buruak kendu, vale? Gero, kendu berdizkio geruz hauek, danak azkenengo hasik. Vale, honaino kentzeiok, vale? Eta hola listo zekau. Baina hemen, eukitzeien adek, atzekalden,
estia. Eta este hori kendu ingozio. Ite jaunaek hau iriki erdibideaino, zabaldu, eta este txo hau ate ite jau. Vale? Vale. Eta hola xeutziko izki hau denak, garbi. Hemen dago marro jau berez koralaek. Este que gertatzen, hori este que estian barruko, baina bueno. Kentzen bai eta txukun jartzen bai eskio, hola xekio salteatu, eta ja plateran gainean jarriko eskio, vale? Hemen goia platertxo bat, hemen jartzen juteko, garbila daudena ja, vale? Perfecto. Venga, esan dakoa, oire kontu, bi sartaiateak oskin markatzen juteko gauzak, eta bagitxasti txerreke txarraka. Bueno, konta iguk, a ber, txapelketa horiek, noiz etorrituan, nun irabazitako dituk? Ba, txapelketa, aurtengo raliko txapelketa, azkeneko karrera, Malderrekan izan zen, Don Esteben. Vale. Eta nire justo karrera hori normalean ez dut nire neskarrekin korritzen, baina karrera hue nire neskarrekin korrituko nuen, eta irabazi. Bosgarren postua eginta balio zitzaigun, baina ongi mazitzaigun karrera eta irabazi genuen. Osea, bikotiak inibiltzen, bikotiak... Normalean ez. Normalean ez. Ez, bera nire bikoteak korritzen du... Buen irabazita gero, ja ezin dio, gazetzik esan ez da, Igual bera da muletoa irabazteko. Bekatxiz da, Omar, ona, nola izan nahi bikotiak? Olatz. Haupa Olatz, ondo. Eta, Olatzek ez dik esaten mantxo, venga, saka, esatik, ose. Olatzek gehiago esaten dik. Kauenla, marri. Mantxo noala. Mantxo guala. Ona. Bueno, eta nola izan nuan azkenengo lasterketa hori? Nundik noako hauan, zeuan zenbat kilometro, nola izaten dek? Hori da luze denetakoa. Hori... Don Esteben da asistentzia eta jaleo guztia, zeremonia salida eta dena, eta gero tramo bat orokietatik saldia zeraino doa. Vale. Eta justo da gainera karrera hori nire etxetik gertuen tokatzen zaigun karrera. Ire plaza nuan, ez da? Bueno, irabazten dietenei hori izaten dute. Etxeko karrera dela eta zautzen dutela, baina bai. Karrera guretzat aproposa eta gustoko daukaguna. Esan dio bai behin etxian kontu zibiltzeko are egurrian jungo aizela. Hombre, bai. Ondo. Bueno, Iker, da naparra aiz, ez da? Bai, naparra. Zer azkin nungua? Ultzamakoa. Bueno, berez ni beti Atarrabian bizi izan du naiz, Iruñan doan, baina pandemia eta gero ja amonaren etxera junitzen Ultzamara eta han bizi naiz. Claro, horregatik este asko sukaldatzen, no? Amonan etxian earki biziaiz, ez da? Errege bat dezala. Errege bat dezela, ondo. Eta, zezan bernian, bueno, BMW-a, M3 esan dek dakakela, ez da? Bai, M3-a. Zenba salidazka horrek? 300 digora, bai, ez da? Ongizoaz, 320. 320, katxiz la, mar. Bai. Eharra katxarru, bai. Bai, eta, zezan bernian, nolakak prestatuta, hoi etziok serien, nik entzun diat, eta horrek zoze jarrita basekak, ez da? Tubos kapia eta filtrua gutxinez. Hori gutxinez, hori azteko. Hori azteko. Bai, gero azkenan dena aldatzen diogu, ez? Suspentsioak, frenoak, dena hobetzen saiatzen gara. Ia esan kotxe hau erosin nuen eta ja gauza asko zeuzkan ja modifikatuak, baina... Osa, ja karrerako ibilitazitzen ja karreretan. Azpeitiko mutil batek ibiltzen zuen kotxe hau karreretan. Vale. Eta harri erosin nion, eta, bueno, azkenean dena daukagu modifikatuta eta hobetua, eta... Dena zezate jo, zentralitata, bai, saldik eta igoteko? Hori ezin da ikutu, o ezin da kontatu? Bueno, ukitu daiteke, baina guk ez daukagu ukitua, zeren kotxea nahiko biltzen da. Vale. Bai, nahiko eta sobera. Gero pentsatzen dut dana esatekenien aldatuta, puberta berezik, neumatiko, hori janta, gero barras antibuelko, asentu bereziak, zinturoi bereziak, zer gehiago, estintzioa daukagu kotxeak zu hartzen badu itzaldi alizateko, azkenean segurtasun gauza askori dauzkagu kotxe barrak eta jarrita eukiko ditu barrutik bai, ez da? Hori azkenean derrigorrezkoa da. Vale, eta gero nola esateek? Antiblokante, o nola izateko hori ere bai garrantzitsuak, ez da? Autoblokantea. Autoblokantea, ez da? Autoblokantea, bai. Hori derrapatzen juteko, jartzen derrapatzen. Vale. Ez da asko derrapatu behar zen, bestela denborak ez dira ateratzen, baina... Oso posik bai, baina gero konometrua gaizki, no? Ongi pasatzen dugu, baina gero denborak ez dira ateratzen. Autoblokantea, esan jendia izerdan hori zehazki? Autoblokantea, kotxe normalak, azkenean zu kurba bat inten duzunean, kanpoan doan kurpilak ematen ditu buelta gehiago, barruan doana baino. Azkenean diametro gehiago egin behar du. Orduan ez dute biak batera buelta ematen. Autoblokantea da, biak batera bueltak emateko, kurbatean sartzen zarenean, biak batera, zeren azkenean batek bakarra bateri pasatuko zitzaion potentzia guztia,
Eta orduan hor galduko genuen potentzia. Orduan, ez galtzeko potentzia hori egiten dena da autolokantea jarri, bi kurpilak batera azeleratzeko. Eta hor kotetu ja... Alde batetik bestea. Asko ematen badiozu zapatari, gehiegi drapatzen du. Ona. Bueno, eta hasitzen ja zuzenian kotxe horrekin? Oie, undoko kotxea, kotxe potentia, ez da? Bai, ez nintzen kotxe horrekin hasi. Ez, vale. Ez, 15 urten euskala erosi nuen... Hori, autocrosserako kotxe bat, dela lur gainean ibiltzeko kotxe bat. Nire lehenengo soldatarekin. Ondu nintzen kamarero bezala lan egiten. Eta lehenengo soldatarekin esin nuen kotxe horietako bat. Ze kotxe eguan? 205 GTI bat. No, ze hona, Hori nire laguna zekak aritz murua, zauztarra, eta horrek 205 GTI daka. Eta hori karba bezala da gaina, tabla bezala gutea hori, ez da? Bai. Eta harrekin asintzen, pare bat karrera egin dituen, eta... Eta zein nuen txikitu, o...? Txikitu zidaten. Zidien, bai, Bai. A ber, kontatuzak hori. Zirkuito batean zen, Ororbiako festetan, bazen exhibizio moduko bat. Bai. Eta han hori zirkuito batean ibiltzen ginen. Eta kotxe bat aterazen zirkuitotik, sartu zen berriro zirkuitora behiratu gabeian norbait zetorren. Eta han etorren, toda letxe, eta tamba. Neri eman zidan, eta... Katxila, ma. Amugatu zen. 205aren bizitza. Katxila, ma. Baina, bueno, gero handik beste kotxe gehiago etorri dira, eta... Ondo etorri guan hori puzkatzia besteak hartzeko. Hori da. Eskusa eukan ja, no? Bai. Eta zekarri guan urrengo kotxia? Urrengo kotxea, bueno, ja, kaleko kotxeak 18 urterekin eusin dituen, eta ja... Hori dana 17 urtekin, 16 urtekin? 16 urtekin. 16 urtekin? Bai. Io, izi alikati, ondo. Eta hori, ja, 19 urtekin ja erosi nuen nire BMW bat, korritzen aztekoa. Lehenengo BMW, ja... Benetako kotxia esatean da, ez da? Hori da. Eta harrekin egon du nintzen, hori 2022 arte korritzen. Bai. Eta egia zan, ongi, harrekin ere irabantzen dituen pare bat txapelketa. Zer BMW zan hori? 328 bat. 328, vale. Bai. Vale, 3 esaten danean da modelua. Serie 3. Serie 3, serie 4, eta gero 325, 328, 330. Hori da. M3 da 3... M3 ditzen da, baina ze motorra daka? 3200. 3200. Izango luke 332, hori da. Vale. Eta hori da, M3 modeluan gorenena. Bai. Motorra ondiena dakana eta egurra gehiena dakana. Serietik ateratzen zena motor gehiena zeukana. Ze urtetakoa da dakasuna guain? Nirea del 91. 91? Bai, hogeita... Mitikoa, no? Bai. Mitikoa. Mitikoa. Afizio asko dago kotxe horietara, Bai, ez da. Hemen, Euskal Herrian... Eta erosi guan lekuan, gaina azpeitin esan dezula, horre erresilien esaltzan garai batian mundu mailan M3 gehiena zeuden lekua. Bai, igual, bai. Errezilien erosi nuen hau, Bai, bez, azpeitin esan, erresilien zeon garai baten... Bai. Mundu mailan... habitanteko M3 gehiena zeuden lekua. Pues seguro. Bai. Seguro. Bai? Gurutzei erosin nion. Erdila baino gehiago txikituta ongo ditu, baino, hori bentsatu ozoik antzio guen digan. Nerea gutxienez, bai. Bazituen koska batzuk, baino... Bai. Bueno, eta hau danak kudeatzeko. Pentsatzea hemen aurreko hande Aimar retorri guan, eta huare mekanikoa guan. Oso zaiak erralitan ibilitan mekanikoa ez izatea, ez da? Zeratik oso garestia teatzen dek historia. Ia imposiblia. Zaila edo imposiblea. Azkenean ibiltzen garen guztio, nola moldatu behar gara gure kotxeak egiteko, konpontzeko, ongi jartzeko, modifikatzeko, eta... Eta orduan ikudeatzen dituk lan hori guztiak, Bai, nik ere mekaniko bezala egiten dut lana, eta hori, azkenean tailerretik ateratzean, tokatzen da gure kotxeak egitea, eta konpontzea, eta ongi jartzea. Bikotiak ebai laguntzaik hortan? Bai. Bai. Onda. Badu sortea aldortatik. Ondo. Bai. Laguntzen dit, eta apoiatu egiten nau, eta... Bai, bueno, eske bestela nik uste dut... Bestela pikotez aldatu berko guan, ez da? Hori da, edo ez zidan aguantatuko berak. Katxila, mar. Azkenan egun guztia hortan gabiltza, zeak... Ondo. Eta, orduan zeiten, de tailer mekaniko batian lana? Bai, nire osabak baduka tailer mekaniko bat. Nunda, Burlatan. Bai. Vale. Eta han aritzen gara, egunero. Ondo. Betu hau hemen utziko ez, zikina dago, hola pixkat, zapua bertan erredeulako. Ongin abil nido, ez? Ezin hobe. Ez dia sinisten ez tekela inoiz gehiago olako ikin. Abil, ez da? Bueno, zuk esango duzu. Gio hemen otarra izkare bai markatuko ditugu, eta beste hontan jarriko deuna da martxan, esan deun baratzuri freskoa markatuko ditugu, eta geho txirlak bertan irikiko ditugu, baratzuri freskoan gainean.
Vale, inbertena do pixka garbitu, eta martxan jarraitu. Bueno, eta aurtengo denboraldia, nola dator? Zein ditu nire helburuak? Pues... lehengo denboraldia bukatuta gero, hasi ginen ea lortzen genuen Espainiko txapelketara joateko modua aurkitzen, baina gaizki dago asuntua. Azkenean diru asko behar da, sponsorrak bilatu behar dira, eta horrez gain lortu behar dena da kotxea. Zeren nik adibidez M3-akin ezin dut Espainiko txapelketan korritu. Azkenean izan behar duzu kotxe bat modernoa, beraiek federazioak esaten duen kotxe bat, eta hori da zailena. Orduan gehiena ibiltzen dira konzesionarioko kotxeekin, eta uzten dizkietela publizitatearen ordez. Eta hori da zailena. Orain arte ezin izan dugu lortu. Eta horra izate orduan lortu nahian? Aigera lortu nahian. Eta ze kotxe izaten dira horren txapelketa hori itea juteko? Ba, adibidez, gu bilatzen ari garena da Toyota Yaris bat. Eharra katxarrua bai, Bai, 4x4 eta bai, katxarro elegantea. Badire beste kopa bat Hyundaiarena. Hyundai 20N bada horrelako kopa bat. Baina, bueno, badugu kontaktu bat Toyotan eta ari gara saiatzen hortik tiratzen eta ja lortzen aldugun. Eta hori ateatzen bada, ja Naparrako zirkuitua eta hori bertan bera utzi beharkoek, edo ateako izan bai entrenatzea eta hola pixka launa ikasoitea eta... Ez. Espainiko txapelketa eginta, zentratuko ginateke hortan. Zeren azkenean diru asko da eta... txapelketa azten gara, bueno, aztekotan txapelketa Espainikoa martxoan azten da, ja oso gutxi falta da, eta hori korritzekotan bakarrik hortan zentratuko ginateke. Bikain. Hemen lagunekin ikustera, laguntzera edo hortara joango ginateke beraien karreretara, baina gu gauza bat eginta hori ongi egiten saiatuko ginateke. Goxatzea beste erabatea orduan, ez da? Hori da, bai, diferentea. Bueno, hemen ez dugu asko markatuko, bakizu baraturi freskua, hola, pixka markatuko deu. Eta ingo deuna da, txirlak bertara bota, irikitzeko. Vale, eta beste alde, haure ja pixka berotzen lakau, honi gatza puntu jarriko jau, eta ingo deuna da, bertan markatu. Ingo deuna da, dena markatu xoabe, zatik angero, labian bukatuko dugu egiten, vale? Hauek ikusezu, barrutikan xamur-xamurra lagaitut, erdi gordinak. Eta hemen ager berotu zaigun hau, bai, berotu zaigu, haure bai, markatuko dugu pixkat, salteatu, bi aldetatik anola pixkat gorritzeko, eta gero ja, bukatuko dugu labian itia. Inberdeuna da, hauek, ondo irikitzeko tapatxo bat jarri, narrakaten hemen, bai, hemen txe. Tamainan beti BMW esela ondila hobeto, ez da? Zemat eta ondiago, eta zemat eta soinu gehiago. Bueno, eta hau esan da, ingo deuna da, aurrengo erreportaia ikustea jungo ditu, gado? Venga. Ba, zehazki jungo gea, akeita goxora, eta ikusiko bek, zer nolako empanada prestatu diguenan. Guantxe gatoz bueltan. Hau ja irikitzen, behitu, hau ja kanpora, eta hau minutu baten. Guain arte. Aupa Joseba eguerdion, hemen gaude Akeita Goxon, Joel eta Sarak, eta gaur aurkeztuko dizugu zer egiten duguna. Akeita Goxo taberna 2008ko urrian zabaldu genuen, eta proiektu eratxan, Sara eta biok gaude. Gure berezitasuna, zarentzai gabe, olagarroa Galiziara erara edo Afeira erara da, lakoia tetia gaztagaz, eta empanadak. Horrez gain, barran, daukagu pintxo eskaintza zabala. Guztira gutxi gora bera, 12-14 pintxo ditugu, eta denboraren arabera, aldatzen ditugu. Durai gabe, gure pintxo xarrak txampiñoiak dira, eta gero ere razioak olagarroa eta lakoia. Eta nola ez, gure tortillek eta bermu prestatuek fama handia dute. Eta esan beharra dago, azken urte hauetan, hainbat sari irabazi ditugula duztuko txapelketan. Adibidez, orain dela 2 urte, trampantojo tomatero bategaz orkestu ginen. Dakizunez, duzton tomatea oso garrantzitsua da. Pasan urtean, takoiaki bategaz irabazi genuen lehenengo saria, eta horrez gain, zerbitzu honenaren lehenengo saria irabazi genuen. Kaintxa gastronomikoaz gain, ekitaldiak antolatzen ditugu. Esate baterako, kontzertuak,
pulpadak eta ardo astaketak ardo bereziagaz. Bueno, heldu da momentua eta orain errezeta gozo bat egitera goaz. Gaurko errezeta olagorrezko empanada izango da. Hasteko masari forma emango diogu eta laukizuzioaren forman zabalduko dugu. Errezeta hau nire Galiziako nerbazuena da eta txikitatik ikusi dut zelan egiten zuten etxean. Masa zabaldu ondoren, piper berdea, gorria eta kipula gorrituko ditugu. Egia da, errezeta hau berezia dela. Normalean, egaluzearekin edo okelarekin egiten delako. Baina guk olagarroa aukeratu dugu. Barazkia prestatu ondoren, olagarroa zatitu eta gainetik botako dugu. Eta laberagoaz, 20-30 minutu gutxi gora bera. Empanada hau oso arrakastatxoa da eta bezeroei asko gustatzen zaie. Eta non dago gure sekretua? Alde batetik mimoz egindako platerrak direla eta bestalde etxean egindako platerrak direla. Bueno, Joseba, hemen txaukazu gaurko proposamena. Nahi duzunan etorri eta dastatu. Akeita gozon, deuston. Eskerrik asko, agur! Ai, ama, bikote, eharra empanada prestatu duena, olarruana. Oletuko rally batea amateko ere, gauza eharra, Bukatuko zen zeitun. Zeituan, ez da? Pizka bukatuko zuen desmoron hau igual maleteron, Baina gero, rast. Zei itxura, benetan zorionak eta jarraitu goxatzen eta goxatu arazten. Gurean jarraitu berdu. Ikusi zuen bezala, txirlak irigita dazkau baratzuri freskoakin, otarra izkake bai, zapuare bai, eta guain bexamelakin jarriko nauni. Eta Iker jarriko aiz, opil berezi hau iten, bale? Pankeikak esan deun bezala. Hemen ingo zuna da. Lehendabizin naztuko zu, esnia, irina eta arrautzak, bale? Nik perexil pixkatekarriko zukio txikituta botatzeko, eta gaurin biharko zuna dare bai, gazta raiatuta bota bertara, honekin raiatuko zu, bale? Pusketatxuako laukitzeko, eta gehur da jazpiku bat dana txiki-txikingo du, eta ere bai bertara botako dugu, bale? Igual du zer denean? Lehendabizin azketa hain, masatxua ondo prestatu, behitu, eta hau ingo duguna da urtu, eta gurina botako zu, eta ja masa inda dakaunean sartuko jo urdai azpikua gazta eta perexilia, bale? Venga, ire kontu, hau hemen jarrikoet, urtutzeko, bale? Mikroinuen sartuko deu, oso ondo, eta kontatu behar diguk, adibidez, olako karrera prestatzeko garaian. Kontatu behar, nola dia prestaketa zehatzak, nola prestatzea ez, bihar rally basekau, eta zeindekin bihar dituken lanak. Lehendabiziko gauza da, aurreko asteburuan, bertako lasterketako errepidera joatea eta han notak apuntatzea. Vale. Han kopilotuari esaten dizkiogu entzuna ditun notak eta kurbak apuntatzea. Bai. Eta hori, azten gara aurreko asteburutik dena ongi apuntatzen. Eta hori apuntatu eta gero niri gustatzen zait azkenean etxean lana egiteare bai, eta notak hartzean grabatzen ditugu tramoa eta gero nik etxean repasatzen ditut bideo horiek eta etxean zuk grabatu iten dezu. Bai. Eta repasatzen iten dezu, haber, ondo esan diozu. Hori da, haber dena ongi dagoen eta zerbait aldatu behar daukagun. Mantxo, gutezat egun notak. Bai, mantxo, oso mantxo. Oso mantxo. Bai, zen, azkenean nik dana txekeatzen, batxiak, peraltiak, bestia, no? Daukan nik aplikazio bat mugikorrean, eta hori jartzen dut nik volantean, eta orduan volantea zenbat giratzen duten arabera, esaten dit zenbateko kurba daukaten. Orduan gero nik hori etxean repasatzen dut, eta igual asko mareatzen dek, itzein dekenatik gero etxean jartzekenea, o pare bat ikutu ematezio gar. Bueno, gero eta gehiago, Bai, Eta ikusten du gainera ongi etortzen zaidala, zen azkenean gauza garantzitzuak aputatzen ditut, igual frenada fuerteak eto arriskutsuak diren gauzak ikusten baditut, horiek apuntatzen ditut, eta... Dos. Bueno, eta hori aurreko asteko lanak. Hori da. Aurreko egunean, etxegia puesta a punto, zenba gasolina berdeka adibez karrera bat iteko? Asko. Asko? Bidoi asko eramaten ditugu. Baina zeiten de tankia bete, baina tankian sartuko zaik, ez da? Karrera baina tankia bete eta gero asistentzira berriro buelta manta, lehenengo tragomoa ginta, berriro betetzen dut. Bai, Bai, azkenean nire kotxeak lasterketa momentuan gastatuko ditu 60 litro 1 kilometroan. 60? Gutxi gora bero, elako zerbait gastatuko du bai. Atxi, lama ikeste, gara maten relentinan hori, Beti goian, beti goian. Relentinan ematen badugu gaizki. Relentinan ematen gaizki, bantxe esan deke gila. Bai. Katxi, lama. Orduan, 1 litro gastatzitu lasai asko.
Bueno, gora, zenbat sartzen zaizkik depositoan? 60 eta 10, 60? Gutxiago. Gutxiago, 50 edo. Zeren azkenean nik badauzkat deposito barruan espuma batzuk bezala. Bai. Kurbetan eta hori ez dezte batzeko. Zen bestela kurbetan gasolina mugitzen da deposito barruan, eta gelditu daiteke gasolinari gabe. Orduan, daramatzagu espuma batzuk barruan, eta orduan gasolina ez da mugitzen alde batetik bestera. Sekula entzun. Bai? Vale. Eta adibidez, olioak, kubiertak, frenuak, dana txekeatu behar dugu ondo. Hori azkenean aurreko astean zehar egunero. Egunero revisatzen duzu dena, ea zerbait lasatu den, ea zerbait apurtu den. Garbitu berdek filtroikan edo zeak edo... Guk aldatu. Aldatu? Bai, barrilla? Bai. Karreraro filtro berrilla, Bueno, karreraro ez, baina... filtroa, pentsatet, olioana... Olioa aizearena, gasolinarena... Bai, danak berrik, Bueno, karreraro ez, baina adibidez olio aldatzen diogu, bi edo 3 karreraro... Eta kaja kambiozaren... Ondo garbi gutea, porque hori... Beti doa tope, osea, que ez da berdina karreteran ibiltzea normal, edo hori azken ateratzen duzunean da... Eurra mateko eta... Eurra mateko. Eta bale, bai. Ona. Bueno, eta kopilotuakin nola kudeatzen dek? Azkenean, egun hortan ebai kopilotuekin jungo ez aurreko hastian nota guztik hartzea eta dana, ez da? Bai, kopilotuakin. Eta kopilotua... Nundarrak, lagunaek, ebai naparra? Hasi nintzen, zema botako diot, zema gazta botako diot? Horren, behituzak, mendik heldu jok, zatik hemen asaladakak, eta etxekin bi biatzola gastatu izkio. Vale. Hasi nintzen Kantabriko neska batekin korritzen aurten. Bai? Baina 3 karrera korritu eta gero, deitu zioten neskari korritzeko Espainiko eta Europako txapelketa. Eta alargun utzi zilean? Bai. Mekatxit la mar. Bueno, ulertzen nuen, Azken arrelako oportunitate bat ezin da desaprobetxatu. Eta gero hasi nintzen Irundeko neska batekin, harrekin 2 karrera korritu nituen edo, eta gero ja Hernaniko mutil batekin. Eta harekin egon du naiz korritzen bukaera arte, eta azkeneko karrera neskarekin korritu nuen bere etxeko karrera zelako eta berak beste pilotuarekin ez duelako korritzen, zeren neska normalean beste pilotu batekin korritzen du. Eta Hernanikoa zeloso garri guan, o...? Ez. Alai, oso mustilona da. Vale. Bai. Eta igre bai, juten baiz guain Espainiako lasterketa, Hernani harrakin jungo aiz, o... Ez. Katxila mar... Espainiko txapelketa junta, pentsatua daukagu nire neskarekin korritzea. Bai, Zeguna. Bai, zen azkenean, hori. Dira momentu asko egon bargaren elkarrekin, eta azkenean pilotarekin igual ez daukazu konfiantza hori. Eta Espainiko txapelketara junta joan bazara igual aste azkenetik, eta azkenean dira momentu asko eta gauza asko, eta erabaki dugu elkarrekin korritzea, eta azkenean 6 karrera dira. 6 karreretan gaizki bukatzen badugu, gaizki. Leheno esan dek orduan Espainiako lasterketa justu zitxola, baina hila antolatuta debakak, Bueno, Rizka, zerbait badugu, ez dakit azkenean aterako den edo ez, baina bueno, pentsatu nahi dugu baiet. Ondo. Bueno, guain oso ondo guan, ebai bituzak, eskuak honekin garbitu hau esatuta daola, eta guain falta zeiken naek hemen, urdai azpiko egozia txikituta botatzia, bale? Bale. Venga, bota jok hori, nik hemen bexamelakin nahi nauk, eta Iker, rau ja, odolian dakak, ibakin nondik noa ebili beharra izen, ja, aste aurreko astean area jun, zirkuitua ikusi, eta ja, odolian dakak askar jun hori, entrenatu inbiar deke, bai, pentsatziat, ez da? Bai, entrenatu behar daukagu. Horretarako baduka simuladore bat etxean. Simuladore bat? Bai, azkenean hori ordenagailuan badire jokuak ere bai. Badukat volantea eta palanka sakambiosakin eta eskufrenoarekin eta dena jarria. Eta horrekin aritzen gara entrenatzen, adibidez... Baina adibidez, horrek simulatzeik zirkuito baten, baina nola simulatzeik ikin biharreken karrera? Jode, simuladorean orain bada jendeak egiten dituela hemengo tramuak eta Gabiriko tramua. Bai, Badago ordenadorean korritzeko posibilitatea. Ona, hi. Bai. Ona. Eta horrekin ibiltzen zetxian. Bai. Hora kotxia este puzkatzen, gasolina este gastatzen... Dena ventaja. Baina, azkenean sentsazio da berdina. Baina gero junara, hor kaskua garri eta beste historioak, no? Ez da berdina. Ez da berdina. Ez. Eta hori, horra naparron bakaz, Miranda, Ebro, no? Bai. Gehienak edo realitan ibiltzen garen gehienak nik uste dut handik pasa garela edo pasako direla. Azkenean da gure etxetik gertuen dagoen zirkuito horrela merke bat entrenatzeko eta kotxea probatzeko eta nik uste dut denak handik pasatzen garela dena probatzeko eta entrenatzeko baita. Zen azkenean Los Arcoseko derrorelako zirkuito batean entrenatzea oso garestia ateratzen da. Bai.
Eta gainera gure kotxeak ez dira horretarako aproposak. Ez, luzegila, matxagaiegi, eta mirandakoa da motxo, ezta? Gure kotxeak azkenean ez daukate erlazio luzea, ez dute veloziade handia hartzen, eta oso erlazio luzea ez dakak, orduan, kaja kambio ze bai aldauta? Bai. Motxagarrita? Bai. Eta zerrena da kajarreta, kaja kambio? Da, espeziala. Espeziala, eta hor aldatzen dugu enbragerik gabe. Bai, hori da, zuk ematen da atxen, primera, segunda recorrido berdina daukate, baina enbragerik gabe. Zuk esaten duzu fuerte eta martxa esaten. Eta menga, aurrea. Bai. Claro, horre enbragatzia demo galtziak, ez da? Hori da. Bai. Bueno, eta kotxe honekin ze beste urte asko jarraitu berdeko, guain desiatzen hau beste Toyota hori erabiltzeko, horre kanbilua izango, leheno ibilitzan trazion delantera, guain trasera, eta ego 4x4, horre 4x4 gehiago heldu berdik errepidian, ez da? Bai. Bueno, a ver, nik esaten nuen, azkenan M3a izan zen nire txikitako ametxetako kotxea. Eta ni albadut, saiatuko nahi inoiz ez saltzen kotxe hori, zen azkenan ametxetako kotxea zen, eta ez dakit, igual iristen da momentua saltu behar dutena, beste gauza batzuk egiteko. Baina, bai, eta Toyota hori oso diferente izango da. Azkenan egin beharko gara kotxeari, probatu beharko dugu, ja nola moldatzen garen, eta bai, diferente izango da, baina, bueno, nik uste dut moldatuko izela, ez da? Bai, moldatuko gara. Ondo. Bai. Bueno, horrekin zemuzua? Ongi nik uste dut. Perexila, falta zaikor, bukatzeko historia. Vale. Inberdekenak ostokatea, mentxe utzila. Vale. Ostuakatea. Eta txikitu. Gero, itekenek ondo txikitzeko, Iker, bolatxo bat itendek. Vale. Bolatxo bat itekenian, hola ondo estututa, mosketa txiki bat emateiok, vale. Eta ja segituen moztia ondo, vale? Perfecto. Venga, hori intzakonekin. Vale. Hau, listo. Hemen bota behar detena da gatza eta intxaur muskatua. Vale, aurrak agoaz, oso ondo. Bueno, gatza listo, intxaur mugatu pixkat, eta ingo deuna da bitartian, beste erreportai bat ikustea jungo gaitu, vale, Iker? Vale. Saio berri jatetxea jungo gea, eta bertan dagoeneko gure zain. Ea artista honek ze prestatzen gun gaurkoan. Oazen bertara, guantxe gaude buelta. Aupa Joseba eta ekipo, Eneko Ordorikanaz, bertotik Gerniketik, Zaiobarritik eta Barriro Bezuekaz, ia errezeta bat itxen dugun sukaldien eta guztetan jatzuen. Kosinera joan baino niñau, konteko txutapur bet zehitzen dugun hemen. Guk aste barruen, eguneko menu emoten dugu, astelenetik barikure, eta gero zapatu domekan, bai barikuen bebai, emoten dugu karta txiki bat eta menu berezi bat. Hori menu berezize, astero aldatzen da, eta horrek laguntzen dugu, jentie sarri jau etorten, edo adibidez oingo zapatuen janaldozu menu bat, eta urrungo domekan atzera buelteu, eta ez izeti bardinez. Guk hemen itxen dugun sukaldie, batez be aste barruen, eguneko menuen itxeten da etxeko jatekoa. Eta gero aste burutan bai txartzen zagu punto berezi jau bat, azkenien teknika diferentikaz, produktua, batez be, produktua sasoikoa, eta apurbet evoluzioan egin dugu, hasi izan erretegi moduen, itxitxek eta aitxek, bertan gara izen, bai txuleta, garraine, brazan eitxe ben, eta gero ja espezializatu gara apurbet egizau, bai menu berezitan, teknika, produktue, nik uste dut nahiko kompletuak garela. Bueno, barruen ingo dugun errezeti izango da makeiau bat. Makeiau bat, pilpil batega, zeuzer diferenti sartuko txagu, gero taiarin batzuk ingo guz, baina ez tiena taiarin batzuk, eta bueno, nik uste dut zeuzer kompletua izango dela. Errezeti ezetu gure bado zuen, etorren igazu kaldera. Bueno, baina zukaldien gure errezeti ingo gu, bale? Ingo duguna da makeiau bat, foa pilpilegaz, leka batzuk eta urdi apur bategaz. Simple. Lehenengo eta baina hartuko dugu makei haue eta utzien enbazeko dugu hori joa apur bategaz. Eta hori mingo dugu ja konfitetan temperatura bajuen 55 gradura 20 minutu. Ni ikaste sartu nintzen eta badratez, ja 13 urte, berton sukalde buru. Edo nundik ikastezu edo zer, eta gero guztetaiatu hori nire sukaldien teknika diferentik sartzi, ez? Pilpile itxeko, enbede hori joagaz eta beran makeiauan gelatinigaz, ingo dugu zeuzer diferenti, trampa txiki bategaz. Ingrediente principala izango da ate gibela. Oin eitzen gabizena da, girasole hori joagaz eta gibel dadoakaz hori joa atara, infusioneu eta hori ate guztua emoteko hori joari. Gero aparte ingo duguna da, honek dadoak atara,
konsome apur bate gastritureu, eta hori izango da gure pilpilen basi. Hori jo alde batetik, eta kaldoa bestetik. Hau da, errezeta bat zuzenien programarako barrizen jogune. Guk makiago asko erabiltzen dugu jatetxien eta pilpilera eraitzen dugu, bai kartarako, bai menu berezirako, grupatako menuek, eta bar. Eta asko guztetan da. Eta guri zentzat buelta bat emon. Neakortanaz, oin 15 urte joan itzen ni Madrilera, diversok, orduntxe eukibazen Estrella Michelin, 2 eukibazen, eta pilpil antzeko bat emostien. Holan, fua antzeko pilpil bat, eta egiz esan oso grabeta geratu jaten, eta proba asko intez orduntxerik, aurrezetie, eta egiz esan oso ondo geratzen da. Gero lekak ingo doguz, tiratan moztuko doguz, eta eskaldau txikitsu bat emongotzagu, 3 minutu, eta ingo dogune da ure izotzakaz, hori egozketie moztu. Eitzen duena da kolori mantendu, hori klorofilie, eta gero krujintetxu hau, edo hori testuri aldente itxi. Gero urdiz egaz eta berakatzapur bategaz saltietako. Gero dana deko gunien, imingo guzleka batzuk, fondoan, makillo apoieko dugu, eta pilpilegaz napeko dugu. Bale, Joseba, dakizu nun gauzen, da holako geusek jangure baduzu zen, torri Gernikera, Zaio Barrira, eta berton ikuskoara. Agur! Gora Zaio Berri, eta gora eneko, ai ama, jarra indik, bakailua, eta ze pilpil berexi hor fuakin da, eskerrik asko, ideia egon bat eman diak, eta ea bertatik pasatzen okene bai, egia zen hainbeste lekuta jumirrauk mekatzi lamar. Bueno, eneko, bezarkada bat, eta hortan jarraitu, gurean jarraituko du, besamela hemen txedakan nik prest, osagai guztik hemen, bertan jarriko ditut eta labea. Eta zu honea, bota behar dezu perexila, Vale. eta pankeikak egiten jarri biharraiz, bale? Venga. Moldatuko aiz, ezta? Boi. Ingo eskio, oso ondo. Bueno, eta, esan dezuna, guain ordun, ez basoaz Espainiakoa, bestekoa ja, emakumea neskaia kopilota izango bai, edo guandikan Hernanikoak inortza de pikian. Ez, hemen korrituz gero emakumea beste pilotorakin eta ni Hernanikoakin. Vale. Bai, hori da daukagun ideia. Hori, oza, plana hola ziokin da, ezta? Eta karrera egunetan, amalakara. Pike, vale, oza, bere aurka. Bai, bere aurka. Gatziz la marri, Bai, gainera nivela daukagun neiko antzekoa, berak horritzen duen pilotoak eta nik. Kategori berdinat zaudete? Bai. Ze kotxe da kabeak? Berak berez badauka, emetresanik bezalakoa, baina lehen gurtean hasi zen korritzen, eta bueno, gero temporada bukaeran hasi zen alkilatzen kotxe hobeago bat. Vale. Eta, bai, berak alkilatzen du, depende. Batzuetan korritzen du emetresakin, eta beste batzuetan alkilatutako kotxearekin. Ope, eta alkilatutako kotxea, seke, nola bueltatu berdi kotxe hori. Me katzila amar, Bueno, baituzte seguruak eta... Vale. Bai. Ostu alkilatzen, aeroportuan da gero karrera iteagun, ez da? Ez. Vale. Dira korritzeko kotxeak. Vale. Bai. Bueno, hau listo. Ikusi zue, harrain dugu hemen, Jarri do azpin besamela, guain. Itxasik eta zapua jarri, arrautza, besamel pixa gehiago barruan, gainean eta labera. Vale, hau oso ondo. Inbiar deuna da hor, hau berotzea itxoin, eta berotzea nian jungo gea, banaka egiten, vale? Zango izut hemen goiara bat, hortik ateratzeko. A ber, nik usteat bakoitza batiteko olako bat, vale? Baina pixkat itxingo jo berotzea, vale? Hemen jartzen jugun hau bitartian hauek. Eta neskan nun ezagutu ban, rally batian edo, nun, barrandan edo... Ez, egia esan rally batean. Zerillo, Bai, berak korritzen zuen bere osabakin, justo malerrekako rallyan, orain bukatu duguna, baina orain dela 4 urtetakoa. Bai, 2021 batean, eta han ezagutu nuen. Nik bere osabarekin manuen erlazioa, baina beraz nuen ezagutzen. Eta karrera hartan ezagutu nuen, eta zikien izketan, eta... Eta guain osabak itzeite, igoztik itzeite. Baita. Erlazio dago berakin ere bai orain. Ondo. Bueno, eta beak esaldu beak idatu naiz, betiko pilota bikotia, ose? Baditu gogoak, gidatzeko. Bai, Bai, birandarako kotxe bat prestatu genuen berak ibiltzeko, eta hasi da. Ez dakit nola bukatuko duen edo zeingo dugun, baina bai, gogoak baditu. Ondo. Eta ze kotxe daka, ze kotxe prepatu behar du? Ze kotxe izan behar da, ba? Beste BMW bat. Beste BMW-a? Vale. Gauen la, amar, ja zuen etxean BMW-a karri sartzen dia horren, ez da? Amonak ere badu BMW-a, Izebak ere beste BMW bat, Lengusuak ere beste BMW bat.
Danak Kasi BMW-a. konzesionario jartzeko bezala. Ona. Bai. Eta azkenian orduan kariñoak azue BMW-a, ez da? Jode, bai, beti dani gainera. Kotxe harraituk egia zan, Bai, oso kotxe honak. Kotxe honak eta iraute. Eta egia zan, betu, kalian ikusten dira BMW zahar asko, eta horrek gauza hona nahi du esan dala, ez da? Bai. Bale, honi azkenengo txirla hemen listo, honi huelta mateko, venga, ba, kuidatu berdi hori. Justia, mingainakin jungo baitu pixkatu laiten, abeituzak, jarkin dek hau, masatxu, abeizak, tak, eta tak. Vale? Venga, ire kontu. Aurrenengo ateatzeken nian, hemen jarri, eta aurrengo hain. Pixka jetxingoia zu hori, pixka. Vale. Vale, oso ondo. Hemen, inbiar deuna da guain. Bota hemengo badaturi fresko hauek. Bitu, salda pixkate badago hemen, zeana, txirlena. Eharra indio gorko hone bai. Ai, ama, hau bexamelakin gainetik gango hain. Eharra geratuko zaigo. Bai. Zuko aldean da ze, moldatzea laiz. Ibiltzalde, esan dek amonakin bizei zela, oain gutxi ingoek, ez da? Bai, baina, bueno, gustatzen zait, Gainera, bueno, ongi jatea gustatzen zait, eta kirola egiten dut, eta gustatzen zait, eta askotan nik egiten dut nire... Ire menua, ire... Ze, dieta berezia egiten dek, edo hola? Bueno, dieta ez, baina zaintzea gustatzen zait. Vale. Azkenan igual amatxik beste gauzatu jaten ditu edo, eta askotan igual nire gauzak tokatzea egiten zaizkit, osea que... Eta zer dek tokatzen zeiken hori, zeiten dek adibidez. A ber, konta dugu guri. Bueno, barazki pureak edo legumbrea ere bai, dilistak edo manabarrak edo horrelako zerbait, edo entzaladak. Egun berezitan, a ber, larri karrera egunetan, ze prestatzen dek? Fua, karrera egunetan... Ez tanto goteko jotan nahi. Lehendabiziko gauza, amaiketakoa. Bai. Lagunekin eta asistentziko jende guztiarekin. Garrantzitsua, no? Bai, arroz firgituak, solomua, patatak... Osea, hor gozeik ez tegukitzen horren, ez da? Hor, ze, nervio puntu bat ezartuko zaik, hor, ja, karreran hasian, semaforua eta hor, 5, 4, 3, katxiz lamar. Justo, momentu hortan, ketez ezkit denak. Bai, Gehiago da aurreko hori, amaiketak orduan, edo kotxea prestatzeko orduan, edo hortan da gehiago nervioak. Baina... Katxiz lamar. Orduan, plaza gizon, naiz, orduan, hor behotu iteaiz, ez da? Hortan, azten zaigu dena, eta... Ondo. Eta, adibidez, bukatzeken nian karrera, ze... Txuleta jatea, arraia jatea, o nola ospatzen dezu karreran? Askotan, bai, bueno, gehienetan berandu egiten zaigu, ze azkenean premioak eta sari banaketak eta dena nahiko berandu egiten dira, eta igual etxerako bidean berandu tokatzen zaigu, baina alba da, txuleta jaten dugu, bai. Bai, Eta, balda, hola, rallikan esatezunan, katxiz da, gustatuko zaiten, rally hontan parte hartzea, hor badaude bai parraldian eta ez dakit, Europa mailan hola larri... Bai, jode, bada bat oso famatua dela Rally Legend San Marino, hor Italian egiten da, San Marino egiten da, eta da karrera bat joaten dela mundu osoko jendea korritzera, eta noizbait korritu behar duten karrera. Ez dakit... Hemen dikutxira edo askora, baina ez baitere korrituko. Horku nahi, basiok Alemanian beste zirkuito berezi bat area, jutekena jende askore bai bere kotxe. Nürburgring. Bai, Nürburgring, hori ere oso famatua da. Hor nire laguna juntzi, jan lehen urtean, bai, area. Area, jun, lau vuelta eman, da venga, vuelta atxea, Dani. Area joan lau vuelta emateko, Bai. Baina hori azkenean oso zirkuito luzea da. Bai, Baditu 20 kilometro, edo ez da zenbat kilometro dauzken, eta... Bueno, errearki itxastik, Krepak pixkatzea, baina kistonak gongo ditu, lasai nahi. Hortzi gure arrautzak marinelera labian, itxoengo dugu hori ondo gainerretzia. 10 minutu behar ditugu, 10, 8, bestela arrautzak horringo eta dana gortuko. 8 minutuan, hemen gaude zeituan hueltan, pankeikak ondon jarri, eta jateko prest. Antxarte. Bueno, pasadia 8 minutu, labia itxali, eta bagoaz. Ai, ama. Iarra indio gaurko hone bai, Jode, baiet. Hortziz la, amar. Ai, ama. Beitu, gorringoa bere puntxuan, gehiagin baino lehenuo, atea. Iarra indiuna arrautzak marinelerara. Mekatziz la, amar. Bueno, Iker, azteko eta behin, mi esker retortzeatik. Zuei. Jarraituko esatzen kontu zibili, vale? Kopilotu ikasoin. Bai, hori bai. Eta, Espainiako txapeleketa iten baek, etorriek kontatzea. Aber urrengo entzuteken hori kontatzeko. Irrikitan nengo baitu gentzuteko. Hemen txeperexila, eta mil esker horreloteatik, eta bihar arte lagunak. Jo.